lehenengo zutak egingo ditugu. Eta hortarako behar dugu erregla bat, eta hemen jartzen dugu, R zuzenaren gainean. Eta ondo jarri ondoren, hartzen dugu eskuaira, eta mugitzen dugu P punturaino. Ikusten dugunean, hor ikusten dezuten bezala, ateratzen dugu, eta jarriko dugu goiti bera zuta. Hortik pasatzen dela. Zerbaitegatik nahi badezute gehiago luzatu, orduan mugitu inbako genuke zentzu honetan, eta luzatu goiti bera, eta era hontara lortuko genuke zuzen bat egitera. Zuzen honi deituko diogu adibidez S zuzena. Eta da R-erekiko zuta. Orain, paraleloak nola egiten diren ikusiko dugu. Lehenengo, erregla zuzenaren gainean jarriko dugu. Ikusten dezuen bezala. Ondoren, eskuaira edo kartagoia, kasu honetan eskuaira hartu dut, eta jartzen dut bere gainean, eta mugitzen dut ezker eskubi. Baina, leku batean utzi barut fijo. Adibidez, hementxe. Hor utzi dut fijo, ikusten duten bezala dena kontaktuan dago, eusten dut, eta orain erregla mugitzen dut hemen jartzeko. Orain bai, orain mugitu dezaket gora eta bera, eta denak paraleloak dira. Hasierako zuzenaren paraleloak. Eta ni nahi dut, P-tik pasatzen den paralelo bat. Orduan, hau izango litzake, hartzen dut, eta ikusten duzuen bezala, orain paralelo bat da, P-tik pasatzen dela. Ez dudala P-tik pasatzen nahi, baizik adibidez, puntu ontatik, puntu hau baldin bada A puntua, jetxiko dut honea, eta beste paralelo bat. Atik pasatzen dena, ikusten duzu ezta. Eta horren falta zaiguna da, eta perpendikularra, edo zute egin dezaket, noski baiez, hartzen dut deno bezala, gogoratzen zeat ezta. Jartzen dut R zuzenaren gainean, ekartzen dut eskuaira, mugitzen dut onera, edo bestaldera, kasu honetan onera emango dut, erresagoa egite zaitelako eskubila nezelako, eta ikusten zuen bezala, goiti bera jetxi, eta hemen dut beste bat, zuta dena. Eta era hontara egiten dira zutak eta paraleloak.